literatura belen gaineko astebeteko jardunaldiak antolatzeko. Eta hori bai, ez dela non nahi gertatzen. Hori bastanen bakarrik gertatzen da. Hala da, oraingoz behintzat. Hori da, aztertuko dugu orain zergatik baztanen, eta ibilbide honen errepaso bat ere emango dugu, baina aurrena amua bota behar dugu, zuek egin duzuen bezalaxe, zeia astea, hilbeltza ate joka dugu, eta aurre iragartzeko, ara, ze bideo prestatu duten. Maite zaitut, ane. Maite zaitut, nire. Geldi mundu guztia, hau lapurreta bada. Dena bildu duzu, mire. Dena bildu dut, ane. Korri, polizia, alde egin behar dugu. Mire, zer egiten ari zara. Noraz doaz, enazazuzki hemen. Mire. Traidorea! Errutik ordainduko didazu. Biok elkarrekin alde egingo genuela, maiten induzula, ja. Arrato izikin monde justuri suge gorria. Harrapatuko zaitut eta ordu. Ze pelikula etorri zaizue burura Psikosia, ez da? Psikosiaren euskal bertsioa egin eta agintzen duzu hor argituko dela. Zer da argituko dena? Hirugarrengoa falta delako. Hirugarrengoa falta da orain. Atal gehiago izango du. Bihar izango da hirugarren atalaren aurkezpena, orduan, nola akituko den hau, bihar jakingo da. Pentsatzen dugu, nola akituko den, izan ere hilbeltzaz ari gara, ez? Aipatu dugu, badira ja urte batzuk, 7 okerrez banago, ez? Hau 9. Bederatzigarrena, hauxe antolatzen duzuela, eta hitzarekin abiatuta, izenarekin abiatuta ere garbi geratzen da, zein da pixkata asmoa, ez? Esan dugu gaur beltzaz ariko garela, eta zuek literatura zoroar ere jakin badakizue, hortan aritzen zarete ere bai, ez? Idazten eta elurrez, zuzer horri ere hortan ere ikusi izan zaitugulako eta, baina zaletasun bat baduzue, eta bereziki gainera literatura beltzarekiko. Zergatik, literatura erromantikoa eta beharrean literatura beltza. Bueno, azken finean, hori izan zen pixkat autu bat egin genuela asko jakin gabe, azmentan gu ez ginen erabatola literatura beltza zaliak edo bentsat irakurle sutsuak. Baina, zuk esan duzun bezala baditu novela beltzak ezaugarri berezi batzuk, erakarri gintuztenak, alde batetik tramak, beste aldetik kalidadea, ze beti pentsatu izan da, literatura beltza pixkat, bigarrengo mailako literatura bat zala, eta egia da, hori ez da horrela. Eta gero baita ere, kritika soziala, eta hori dana, eta azken finean, leheno zuk edan duzuna, nola beste inon etzegoen nolakorik esan genuen, guk probatuko dugu. Guk egingo dugu, 9 urte, beraz, hortan hasi zinetela, eta urtez urte borobiltzen doa, eta hainbat ezaugarri ere oso berezkoak egin dituzuenak badituzue, ez? Egitarauari begiratuta, esango dugu, astelenean hasiko dela, hilabetea berez, astea berez, hilbeltza hori, astebeteko kontua delako, aurretik ere egin izan dituzue, alako ekitaldiak eta, baina astelenean hasi, nola hasiko zarete elurre? Hoxe, hasiko gara Eneko Barberenarekin, astelena berez hau hilbeltza hasi genuen irakurle talde batetik abiatu zen, Alberto Kerranduen bezala, eta horren hasiera ematen diogu asteari horrekin, irakurle taldearen format horrekin ekartzen dugu idazle bat, bere liburuarekin, aintzinetik normalki leitu duguna, eta horraitzen gara mai bueltan horri buruz solasean. Kasu honetan Eneko Barberena etorriko da, azkeneko urte hauetan atragenuen bekaren irabazleak etortzen da. Eta Suakerreko ezpalu liburuarekin arituko gara, eta erran bezala mai bueltan, eta mai bueltan otordu gisa, bera solasean, gu jaten, bera jaten, gu solasean. Eta gerran, horrek ematen dio hasiera asteari. Txupinazo modukoa edo, eta hortik aurrera errengan etorriko dira ere izena handiak. Ze Sarrion handia bera ere asteazkenean izango duzu ez. Bai, Sarrion handia etorriko asteazkenean berak 16. mendeko esaera zarrak edo aztertuko ditu, pixkat beltzetik. Beltzetik eta gorritik, ez? Bietatik izango du, ez? Ze hor mugan nun dagoen, ez? Beltza eta gorriaren artean. Gaina guretako ere ez, euskal zera koloretan gorria da. Zuen harria, baztango harria, harri gorria da, ez? Hoxe, eta hori izanen da asteazkenekoa, eta gero hortziralean berriz, zinema.
Andrew Lertxundiren kareletik, ez? Bai. Arek zuzendutako pelikula ikusi alko da. Bai. Bai, hori hortziralekoa, hortziralea normalian beti zinema beltzari dedikatzen digu, egun hori, ja, propio, eta normalian, beti zinema beltza aitzerakoan, beti joaten zaigu irudia, Estatu Batuetara, edo Frantziara, edo Inglaterrara, ez, pixka bat, eta gu aurten, pentsatu dugu, pixkat, Euskal Zinema beltzean arakatzia. Eta, pixka bat, arkeologi pixka moduko bat egin dugu, Gibelat joan gera, eta 80. hamarkada iritsi gera, eta aurkitu dugu, guretzako benipen, lehenen Euskal film beltza izan daitekena. Ez da erabateko beltza, baino badu beltzetik. Eta gainera, hortaz aparte, non enteratu eran, baita ere, euskeraz erredudatutako lehen fikziozko luzemetraiare badala. Orduan, historikoki badu bere garrantzia.